Bueno, musika zailka daiteke, noski, eta izan dugu lau irizpide kontuan. Irizpidea da kriterio, bai? Lau irizpide. Egilearen arabera, funtzioaren arabera, edukiaren arabera, eta interpretatzailearen arabera. Bueno, hasiko gara egilearen arabera. Egilearen arabera, bi musika mota eduki ditzakegu. Herri musika eta musika landua. Orain ikusiko dugu zertan datzan herri musika eta musika landua. Herri musika. Egilea da konpositorea, bai? Hau da, nork egin duen musika hori, no? Ezta? Herri musika. Hau da, musika herrikoa, ezta? Musika del pueblo. Bueno, herri musika izan daiteke musika tradizionala edo hiriko herri musika. Bueno, musika tradizionala. Elikatzen baldin badugu honetan eta agertzen zaigu hemen ezaugarriak. Hau da, zeintzuk dira musika tradizionalaren ezaugarriak. Normalean egile anonimoa da. Hau da, ez dakigu nork idatzi duen musika hori. Ezta? Pieza bat. Imagina ezazue, musika tradizional bateko pieza bat. Ezta? Ez daukagu informazioa egileari buruz. Ordun, egile anonimoa da. Nola transmititu da musika tradizionala? Normalean transmititzen da ahoz, ezta? Nik esaten dut beti gauza bera. Imagina ezazue, aita batek abesten dio, edo amona batek abesten dio abestia ilobari, edo semeari, edo alabari. Abesten dio abestia, eta gazteak ikasten du, edo aurrak ikasten du abestia. Berak ikasten du, eta gero denborarekin abestuko dio bere seme-alabei edo bilobei, bai? Bueno, normalean musika hau garatu zen, edo garatzen da, batez ere lehen, ezta? Garatzen zen herri txikietan. Abesti errazak dira, eta gero laguntzekotan musika tresna tradizionalekin laguntzen zaio. Bai? Bueno, hori da musika tradizionala. Gero, hiriko herri musika. Hiriko herri musika egile normalean ezaguna du, bai? Ezaguna du, adibidez. Jarriko dizuet ejemplo bat, adibide bat, hiriko herri musikaren adibide bat. Imagina ezazue abesti bat edo egile bat, ezta? Pues Malu, adibidez, kasu honetan. Bueno, pues Malu da musika adibidez bere abestien edo konpositorea, vale? Bueno, nola transmititu da musika mota hau? Grabaketen bidez. Normalean, bueno, esan dugu musika tradizionala herri txikietan garatzen zela, eta hau hirietan, batez ere hiri handietan, baina hirietan gertatzen da edo garatzen da. Eta norentzak dago bideratuta musika hau, gazteentzako, bai? Gazteentzako musika da, bai? Batez ere musika tresna elektrikoak, bai? Argindarra behar dutenak. Bueno, edo ez, adibidez bateria, ez da musika tresna elektronikoa, edo elektrofonoa, ez da? Baina, bueno, normalean bateria, basua, gitarrak eta abar erabiltzen dira. Hori, herri musikari buruz, bai? Musika landuari dagokio orain txanda. Orduan, musika landua, jakin behar dugu zer den musika landua edo musika klasikoa, ez da? Klikatzen baldin badugu oharrean, agertzen zaigu hemen oharra, eta, bueno, lehenengo gauza jakin behar duguna da, gile ezaguna duela, bai? Egile ezaguna edo konpositorea. Garai baten pentsamentu kulturala islatzen du. Hau da, esan daiteke Mozart klasizismoaren barruan
dagoela sartuta eta klasizismoan edo neoklasizismoan beste arteetan esaten zitzaion garai hori. Orduan, garai horri, orduan, pensamendu kultural bat islatzen du, bai? Edo Beethoven, edo Mozart, edo Bach, edo Vivaldi, pues, bakoitzak islatzen du bere garaiaren pentsamendua, ezta? Pentsamendu kulturala noski. Gero, pues hori, kompositoreak hortxe daukazue, Beethoven, Mozart, Bach, eta bar. Bai, orduan, horiek dira musika landua egiten dutenak. Musika landua izan daiteke purua edo deskribatzailea, bi mota izan daitezke, bai? Purua, pentsamendu musikalak bakarri. Hau da, guk entzuten baldin badugu Beethovenen sinfonia bat, eta dira pentsamendu musikalak. Islatzen dituzte sentimenduak. Bai, kompositoreak dituztenak, dituenak, edo pues beste imagina ezazue, sentimendu batzuk senti arazi nahi duela kompositorea, bai? Bere musikarekin, entzuleriari noski. Bestalde daukagu musika deskribatzaileak. Hau da, musika deskribatzaileak zerbait deskribatzen du, noski. Askotan entzun dugu, adibidez, La Primavera, ezta? Vivaldi, Udaberria, Vivaldirena. Bueno, musika horrek deskribatzen ditu udaberrian gertatzen diren gauzak, ezta? Adibidez, ekaitzak edo ez dakit, edo hartaldeak, larre batean, eta bar. Bueno, zerbait, bere asmoa da zerbait deskribatzea, bai? Gero, izan daiteke instrumentala, bokala edo mistoa. Zer da hau? Instrumentala musikatresna bakarrik erabiltzen dira. Bokala, ahotsak bakarrik, bai? Eta mistoa, pues, musikatresnak gehi ahotsak erabiltzen direla aldi berean, konposaketa berean, bai? Edo komposizio berean. Eta gero izan daiteke musika landua, izan daiteke erlijiosoa edo profanoa. Bai? Erlijiosoa, erlijioarekin lotuta, eta profanoa, pues, erlijiosoa ez dena. Beste irizpen bat, musika sailkatzeko da funtzioa. Hau da, zertarako dagoen konposatuta edo pentsatuta musika hori. Eta bi atal ditugu, musika erlijiosoa eta musika profanoa. Erlijiosoa. Musika erlijiosoa, hemen jartzen duen bezala, bai, ohartxo honetan, jainkoaren izena azpimarratzeko. Hau da, dapur bat erlijioa apaintzeko, bai? Bueno, musika erlijiosoaren barruan, bi mota daude, bata da liturgikoa eta bestea ez liturgikoa. Liturgia, badakizue zer den, ezta? Da, mesatan edo zeremonia erlijiosoetan erabiltzen musika, ba? Erabiltzen den musika. Bueno, liturgia da, adibidez, mesa bat da liturgia. Bai? Eta liturgia esaten zaio ere elizkizuna, ezta? Elizkizunetan erabiltzen den musika, bai? Adibidez, mesatan jotzen eta abesten dena da musika erlijiosoa liturgikoa. Baina ez liturgikoa da musika religiosa, baina ez da erabiltzen mesatatan, ez da? Mesatan, adibidez, elizatik kanpokoa edo eliza barruan, baina ez dauka zer ikusirik adibidez mesa batekin edo liturgia batekin, bai? Jartzen du hortxoan, ez da erabiltzen mesatan, jo daiteke elizetan edo elizatik kanpo, baina ez da adibidez Ave Maria bat, edo ez da kirie bat, edo mesarekin daukan ez daukan zer ikusirik, bai? Bueno, hori da ez liturgikoa. Musika erlijiosa, baina ez liturgikoa. Gero,
erlijiosoa eta profanoa. Profanoa da kontrakoa. Hau da, ez dauka zer ikusirik erlijioarekin, bai? Erlijiosoa ez dena da musika profanoa. Adibidez, el pop, musika publizitarioa, musika klasikoa edo landua, adibidez, Beethovenen 5. sinfonia ez da erlijiosoa, musika profanoa da, jazza edo rocka edo horrelako musikak ez dira erlijiosoak, hau da, profanoak. Irizpidea da edukiaren arabera, edukia edo kontenido, ezta? Bueno, edukiaren arabera baditugu 4 azpiatalak, ezta? 4 irizpide txikiagoak, eszenarako musika, zinema eta telebista, publizitatean eta musika funtzionala. Eszenarako musika, ezta? Eszena da, pues hori, antzoki bateko pues taula, ezta? Edo holtza esaten zaio ere. Bueno, eszenarako musika, zeintzuk dira arte eszenikoak? Ba, opera, adibidez, opera, baleta eta zarzuela. Badaude gehiago, baina, bueno, hauek dira gehien erabiltzen direnak, ezta? Eszenarako musika, opera bat. Zer den opera bat? Opera da, antzeslan abestuta, orkestra batek lagunduta. Hau da, abestiak dira, abesten direnak, operaren abestiak daukate izena ariak, bai? Bueno, antzeslan bat, musikarekin eta abeslariak badaude, adibidez, sopranoak, tenorrak, baritonoak, eta bar, bueno. Eta gero, badaukagu orkestra bat. Orkestra horrek laguntzen die abeslariei, eta abeslariek abesten dute. Badaudere pieza instrumentalak, hau da, ahotsik gabekoak, eta pieza abestuta, bai? Hori da opera. Bueno, Mozart, Verdi, Wagner, Puccini, opera konpositoreak dira, bai? Opera hasi zen barrokoan, hau da, 1600 eta 55ean, gutxi gora bera, bueno, 1600 esaten da barrokoa hasten dela, ezta? Baina, bueno, hortik aurrera, bai? Hasten da barroko garaian. Bueno, opera. Gero daukagu baleta. Baleta da, antzeslan bat ere, argudioa daukana, argumentua daukala, bai? Eta dantza eta musika uztartzen dira, elkartzen dira, bai? Eta, bueno, dantzatzen dutenean dantzariek dantzatzen dutenean, pues, adierazten edo azaltzen dute lanaren argudioa, bai? Zerbait gertatzen ari da eta mugimenduen bidez adierazten da hori. Gero, daukagu beste azken eszenarako musika, zarzuela, ezta? Zarzuela Espainian sortzen da, eta Espainian batez ere aurkezten da, ezta? Genero bat da, espainiarra. Bueno, abestu eta hitz egiten dute. Operetan batez ere abesten dute, baina hemen zarzuelan abestu eta hitz egiten dute. Eguneroko gaiei buruzko argudioak dira. Hau da, egunero gertatzen diren gauzei buruz hitz egiten dute, edo abesten dute, edo zerbait kontatzen dute, bai? Hori da, eszenarako musika. Beste bat, edukiaren arabera, imaginazazue konpositoreak zaretela eta egin behar duzue musika zinemarako edo telebistarako, bai? Pues da, hori, edukiaren arabera. Bueno, pues, zinemarako badaude soinu banda asko, eta telebistarako ere, pues, badaude gauzak, ez da, eginda, pues, telebistarako, bai? Pues, saioak edo, eta abar, bueno, pues, musika erabiltzen dute normalean. Bueno, publizitatean erabiltzen da musika gehiago
gezurra iruditu arren gehiago saltzeko. Imaginazazu telebistan ikusten duzuela iragarki bat, iragarki horretan normalean musika dago. Normalean. Musika hori izan daiteke jingle bat, dira aproposako eginda musikak. Adibidez, marka zehatz batek enkargatzen dio edo agintzen dio konpositore bati musika bat egitea. Marka hori edo imaginazazue auto bat dela, pues auto hori saltzeko, pues konpositore horrek egiten du musika original bat, hau da musika inoiz eginda, auto hori saltzeko. Horiek dira jingleak. Eta beste aldetik daude maileguak. Mailegua da, pues hori, bazegoen konposatutako musika bat, konposatuta, eta hau da, ez dago eginda aproposa iragarkirako, ezta? Pues hartzen dute beste musika bat, ja existitzen zena, bai? Bueno, hori publizitatearen barruan. Orain musika funtzionala. Musika funtzionala da, pues zerbait, edo ospakizun batean, edo zerbait ekitaldi batean, erabiltzeko musika, bai? Eta izan daiteke, pues musika funtzionala inaugurazio baterako, bai? Imaginazazue kampo zelai, osea, futbol zelai bat, pues hori, berria, ezta? Pues hori inauguraziorako egingo dugu musika bat, edo erabiliko dugu musika bat, bai? Bueno, gero, eskontzetan, pues guztiok dakigu, eskontzetarako musika bat erabiltzen dela, ezta? La marcha nupcial eta horrelako gauzak, bai? Ospakizunak, normalean, betetzen ditugunean urteak, ezta? Pues abesten digute zorienak zuri, ezta? Hori da musika funtzionala, ospakizunak, bai? Eta kirol emanaldietan normalean erabiltzen da musika bat, bai? Imaginezazue Alavesa pues Alavesak jotzen duenean, pues igual jartzen saio, ezta? Futbol zelaian jartzen saio Himno del Alavés, bai? Bueno, hori da Alavesen himnoa, bai? Bueno, pues hori da kirol emanaldietan. Azkenik badaukagu azken irizpidea, interpretatzailearen arabera. Interpretatzailearen arabera musika izan daiteke bokala, instrumentala edo mistoa. Bokala, ja azaldu dizuet, zer den bokala, ezta? Musika bokala, klikatzen baldin badugu ohartxoan, jartzen du musika tresnarik gabe, hau da. Musika bokala da, pues instrumentuak edo musika tresnak ez diren agertzen, ezta? Ordun, esaten zaio ere musika akapela. Akapela da, inolako musika tresnarik gabe. Bakarrik ahotsak dira. Bueno, instrumentala, pues ahotzik gabe. Pianorako sonata bat entzuten baldin badugu, konturatuko gara, ez dagoela inolako ahotzik, bai? Orduna da musika instrumentala. Edo sinfonia bat, normalean, sinfonia bat da musika instrumentala, bai? Eta gero, azken irizpidean, musika mistoa. Hau da, bai musika tresnak, bai ahotsak daude sartuta, bai? Generalean eta oraingo musikan, hau da, pop edo rock eta horrelako musikak erabiltzen dituzte formula hau, ezta? Edo irizpide hau da, musika mistoa. Bueno, eta honekin esan beharra dago, musika bat izan daiteke, adibidez, herri musika, izan daiteke profanoa, izan daiteke musika publizitaterakoa, eta izan daiteke mistoa. Hau da, musika bat ez dauka zertan izan bakarrik erlijiosoa. Izan daiteke landua, erlijiosoa, ezkontzetarako edo ospakizun baterako, eta izan daiteke instrumentala, edo izan daiteke bokala, edo. Bai? Musika bakoitza, edo musika mota bakoitza, sailka daiteke lau irizpide hauenaren arabera.